elkarrekin Podemosekin egin genuke analisi hori, gurekin da Lander Martínez, elkarrekin Podemosen idazkari nagusia. Martínez jauna, egun on da ongi etorri Euskal Telebistara. Ilusio nahikoa piztu ez zenutela esan zenuzuk astelenean, baina ilusio hori zergatik, ilusio ez hori zergatik gertatu da zuen, proiektu ulertu ez delako, barne gatazkengatik, polarizazio esaten duzu, agenda markatu dutela bi alderdi nagusie, baina hori izan da normala, agenda markatzen bi alderdi nagusie. Bueno, azkenean hainbat elementu sartzen dira hor, ez? Horren zeiten ari zineten botoaren fideltasunari buruz argi dago, azken urteetan, eta gainera, ba, bost alderdi haundi izan da dibidez Euskadin, boto fideltasunari heltzea oso zaila da. Nik uste alderdiek badituztela beraien oinarriak, ez? Beraien bozka oinarriak, baina egia da, kanpaina gero eta influentzia gehiago badutela gaur egun botoaren mugimenduetan eta lan handia egin behar dela kanpaina hoietan. Eta egia da, ba, guretzat kanpaina hau zaila izan da. Bi alderdiek asko polarizatu dute eztabaida eta baina gauza bat da agenda markatzea, ze hor azkenan guk ere uste dugu guretzat alde batetik agenda markatzea hartu dugulako hainbat termino sartuta, baina horrek ez du esan nahi eztabaidaren atentzioa alderdi guztietan dagoen edo eta horregatik hitz egiten dugu polarizazioari buruz, ez? Eta lortu dute atentzio guztia gehien bat bi alderdietan egotea, eta guri ba, kostatzea, geure mezuak bidaltzea, geure mezuak helaraztea. Eta hori nola konpondu nahi duzu hemendik aurrera? Bueno, ba, hori lehenengo azterketa sakona izan beharko dugu, azkenean pasa dira hiru egun zenbakiak aztertu, ikusi ze lekuetan gauza funtzionatu duten, egon dira leku batzuk, ala ere emaitzak hobetu dira, egin dira, eta bueno, alderdi baten eguneroko lanean, elementu asko influentzia dute, gero ze maizak dituzen hauteskundeetan, ez? Zelako harreman hurbilak dituzu lekurretako herritarrekin, gatazkak edo ez izan dituzun, zelako konfidentza sortu duzu herritar hoietan, orduan hartu beharko dugu funtzionatu dituzten lekuen adibideak, eta saiatu praktika, bueno, eguneroko praktikak alderdi osoan bezala hartzen, ez? Beste aldagai bat sartzeagatik, zuek normalean aldaketa bat proposatzen duzue, zuen politiketan. Esango zenuke, zentzu honetan, euskal gizarteak ezagunaren aldeko botoa eman duela edo apustu egin duela, eta zein beste aldaketaren aldekoa? Edo zein gizartek beti printzipioz egiten du apustua ezagutzen duenari buruz, ez? Horregatik eurkeuk ere hor lan handia daukagu. Horregatik esaten nuen ere lan egin beharko dugulako, gero burua gehiago erakusteko, gehiago jendeak gu gehiago ezagutzeko, kalean zer egiten dugun, zer egiten dugun herrietan, zer egiten dugun udaletxeetan, eta bueno, ba, horrek ere azkenean influentzia du, ez da berbera lan egitea bost urte dituen alderdi batetan, edo hiru urte dituen koalizio batetan, Elkarrekin Podemosen kasua den bezala, edo 40, 80, 120 urte dituzten alderdien kontra, beraien aparato guztiekin eta lurraldean duten implantazioarekin. Baina, azkenean ekurpizoro bat ere bada, ez? Erakundetan egon behar da, zure proiektuak, jendeak ikusi eta ezagutu ditzen, eta azeleratu ditzen, lidergo bat behar da, ez? Eta zuen lidergo horretara iristeko, erakunderen baten edo, zer egingo duzen, nola lortu nahi duzu hori? Bueno, lehenik eta bain, orain ja, leheno gauden, baina erakunde gehiagotan egongo era, ez? Zea, udaletxeetan, bakarrik genuz hau marka batzuk, orain Elkarrekin Podemos koalizio bezala, irumaia instituzionaletan dago Euskadin, udaletxeetan, batzan nagusitan, eta Eusko Legebiltzarrean, beraz, aurrera pozu bat bada. Ez, nahi genituen maizarekin, baina aurrera pozu bat bada. Gara, orain berrogeita bi udaletxeetan, eta horrek, bueno, ba, gure lana aurkeztea erraztuko digu herri horietan, eta esan dugu beti esan dugun bezala, ahal den lekuetan, ba, gobernu horrerakoiak sortu,
eta hor ja herri bakoitzari tokatzen zaio aztertzea ze nolako forman lan egin nahiko lukeen bai gobernu baten barruan, kanpotik, baina guk ez dugu beldurrik izango gobernuetan sartzeko. Hirietan eutsi egin diozu, hiri buru nagusietan, Donostian hasi ere bai. Bai. Baina gero batzar nagusietan galdu egin duzu, hori horrek ze esplikazio dauka? Bueno, esplikazio bi gehien bat. Bat, batzar nagusiak izan dira geure gatazka foko gehiago ikusi diren gatazkak. Eta horrek argi dago, influentzia izan duela, baina gero beste faktore oso garrantzitsua dago. Gu ez gera aurkezten oraindik herri guztietan. Eta normalean hauteskunde hauetan jendeak egia da, jendeak pentsatzen duela bera botua eta botua aldatzen duela, baina boto galera bat dago, bi papeletak hartu ezin dituztelako. Eta normalean herri batean Podemosen papeleta ez badago, Elkarrekin Podemosen papeleta ez badago, ba beste boto bat dago, eta hor galdu daiteke gure baita ere hauteskunde foraletako botoa. Beno, ba, hori da, epe luzeko lana, herri gehiagotan aurkezteko, leku gehiagotara helarazteko. Nola egin du zuen botoak IES, pentsatzen dut Ezkerra Abertzalea, Euskal Herria Bildura joango zela, baina Alderdi Sozialistak hartu du gehien boto hori. Horren inguruan zeu osnarketa egiten duzu. Egia, uste argi dagoela ez bakarrik Euskadiko emaitzak aztertuta, baizik eta estatu osoko emaitzak aztertuta Alderdi Sozialistak Ezkerraren boto handi, zenbaki handi bat bere gana erakarri egin duela, oso efektiboki gainera, leku askotan, eta Euskadin ere hori gertatu egin da. Maia gutxiagotan, guk mantendu geha estatuen baino hobeto, baina egia da, geure dirudienez, horregatik agarrendik azterketa sakoan egin behar dugu, egia da, korrelazio bat dagoela gure galeraren artean eta Alderdi Sozialistaren artean, baina, eta horregatik hasiera batean hitz egin genuen ilusioari buruz, ikusi dugu geure boto asko etxean geratu dela. Abstentzia, beraz. Abstentzia, ez? Eta horrek esan nahi ditu, bigauza, guk ez digu diogula sortu hori ilusio, behar den ilusioa geuri boto emateko, baina ez dutela aurkitu beste aukerarik boto emateko. Beraz, oraindik gugera aukera oberena pertsona haientzako, eta berreskuratu behar ditugu pertsona haien gogoak gugan konfientza izateko. Hauek, hauteskundetako emaitzak, orain udaletxeak eta batzarra guztiak geratu behar dira, udaletxetan badago interesguneri, zuei begira ere badaudelako, zuek Ezkerreko Gobernuako sartzea proposatu izan duzu, aspaldidanik gainera, eta horren erakusgarri nagusiagien Errenteria izan liteke, orain arte Euskal Herria Bildurekin koalizio gobernu batean zaudetenako Errenterian. Hori izango alde Euskal Herria Bilduk adibidez Durangon edo Galdakaon, barkatu, Elkarrekin Podemosek Euskal Herria Bilduri Durangon edo Galdakaon eskainiko diona? Esan duan bezala, lehenengo azterketa herriak egin behar dute. Guk ez ditugu akordio globalak planteatuko dugu herri-herriko akordioak, eta lehenengo hausnarketa imarko dugu asamblea lokalak ikusteko, ea gobernu barruan edo kanpoan egon nahi duten. Gure predispozizioa babesa ematekoa da. Hortik aurrera ikusi beharko dugu zenolako eredua egiten den herri bakoitzean, eta hori alderdean barnean egingo dugun hausnarketa bata herri-herri. Normalean, Errenterian izan dako esperientzia izan da, suposatzen dut Errenterian eredu hori errepikatuko dela, baina beste herrietan oraindik hitz egin beharko da gehiago ikusteko ze aukera dauden. Positiboki, esan nahi dut, beti gertatu daiteken arazon bat eta hau ez aurrera ez eramatea, baina printzipioz esperientziak positiboak izan daitezke. Baina zuk esango zenuke, Durangon edo Galdakaon gertuago dagoela, nahiz eta zerrenari bozkatuena Alderdi Jeltzalearena izan, Euskal Herria Bilduko alkate bat egoteko, Elkarrekin Podemosek lagunduko diolako horretan. Gehiengo oso bat osatzen, eta zentzu horretan zerrenari bozkatuena ez izaten alkate. Bi aste egon gera lan egiten, esaten,
hau ez dela gure intentzioa, beraz, ba, egia da hurbilago dagoela. Gure intentzioa hartzen badugu, ba, gure intentzioa ez da Eusko Alderdi Jeltzalearen alkatetzak erraztea. Orduan, egia da, Galdakaon zailagoa da, lugarren aktore bat egitu behar delako, eta horrek ez da bida gehiago ekartzen duelako. Baina, bueno, ba, Durango hori buruz, hori, hitz egin barko dugu, baita ere errespetatu behar dugu herriaren denborak eta pausuak, baina, ba, noski ere guk Eusko Alderdi Jeltzalearen alkatetzari babesa ez diogu emango, hori seguro. Hori, esan diaz, Eusko Alderdi Jeltzalea ez dela zuen intentzioa alkatetzan egotea, zo itxasoa dutxe egon zen azimarra gehiago saioan, eta honen inguruan ere, elkarrekin Podemosen jarreren inguruan, hausarketa bat egin zuen atutxe Andreak. Nik ez dut uste Lander Martinezek esan dagoen moduan programen inguruan egingo da bela hausnarketa hori. Ez dut uste eta ez dut sinesten gainera, ez da belako egingo. Ez dakiz ze programa daukien, ez dakiz ze proposamen daukien, helburu bat daukien. Eusko Alderdi Jeltzalea instituzioetatik ateratzea. Zer entzongo zen nioke zugatutxa Andreari, programen inguruko adostasunik egon gara, ez? Nik esango nioke sartzea elkarrekin podemos.eus webgunean, eta horri gota daudela gure programa guztiak. Eta irakurri ditzake, herri guztien eta batzar nagusien programa guztiak. Orduan, berarentzat edo nahi duentzat. Eta noski ere, beti izango dira programen inguruko eztabaidak eta programen inguruko akordiak. Horregatik, esan dizut lehenengoko galderan, aukera guztiak irekita daudela. Izan daitekela gobernu batean sartu edo ez, baizik eta politika konkretu batzun inguruan akordioak aurrera eramatea dela guri interesatzen zaiguna eta ezkerreko gobernu bat egotea. Eusko Alderdi Jeltzalea guretzat ez da ezkerreko alderdi bat. Ez da bereiek direlako kanporatzea edo horrelako zerbait. Beraiek edo Alderdi Popularra izango bazen kasua, berbera izango zen. Ez delako geure gizarte eredua eta ez delako geure ekonomia eredua eta uste dugulako beste eredu batzuk sartu behar direla herrietan eta geure borondatea hori izango dela eta ez dugulako inoiz izkutatu hori dela geure borondatea. Eta oraindik badaude hainbat herri, hiriburu eta foru aldundietako ere aukerak egongo litzateke bai Eusko Alderdi Bildurekin eta Alderdi Sozialistarekin akordioak egiteko gehiengo horiek sortzeko. Nik badaki Alderdi Sozialista ez dagoela leku horretan, saiatuko gera, edo deiren bat gutxienez egin beharko dugu hori saiatzeko, baina baita ere beste hainbat herrialde daude. Eta non dago Alderdi Sozialista, non dago Autonomia Erkidego, non dago Nafarroan ere, hori delako beste eztabaida galderako bat, ez? Galdera ona, hori lehenengo beraiek esan beharko dute, ez dago argi, ez dago argi non dauden, ez dago argi non dauden estatuan, nora begiratu nahi duten, gobernu progresista bat, ez, bakarriko gobernua, orain, Ciudadanosek ate batzuk ireki egin ditu, eta Autonomia Erkidegoan hori egingo dute, eta hemen Eusko Alderdi Jeltzalearekin, Nafarroan misterio hutsa, ez? Ba, nik uste dut erantzun azkarra. Eman gaur beharko dutela, esateko zenolako gobernuak egin nahi dituzten. Baina nik uste dut ere ez duela dena balio. Eta ez duela leku batean eskuinarekin akordeak egitea, beste leku batean ezkerrarekin akordeak egitea, beste batean leku batean bakarrik, nahi ez du balio, nahi izatea alderdi espektro guztiak babesa ematea beraiei gobernuetan egoteko, zehazkenan dirudi politika eta pertsonaren bizitzak hobetzeko tresnak ezaiela, inporta. Bakarrik inporta zaiela boterea sustengatzea edo boterea izatea. Orduan, zer nahi dute, ezkerreko politikak egitea edo gobernuan egotea edozein presiotara eta edozein ekin. Dirudiena da, ezkerra zatitu egiten dela, taldez eskuinak batasunerako joera askoz ere errazagoa daukala. Eta hori gertatzen da Nafarroan, gertatu da Madrilen ere, antzeko bidetik doaz, bai erkidegoan, bai alkatetzan ere. Eta zentzu horretan, Podemosek badauka Madrilen behintzate zer esan oso argian, Nafarroan ere bai, behintzako sonak izan ez direlako, txarrak izan direlako. Eta Pablo Iglesiasek honen inguruan, Podemoseko idazkari nagusiak, hausnarketa egiten zuen. A la izquierda no nos funciona cuando nos dividimos y cuando nos peleamos entre nosotros. Creo que lo que mejor nos funciona es trabajar colectivamente, es remar juntos desde las diferencias, desde el respeto con cada uno
organizado en el partido que considere, pero creo que si algo nos enseña a todos y en lo que todos tendremos que hacer autocrítica, nosotros los primeros, es bueno, pues tener claro que la división resta y que la suma multiplica. Zer gertatzen da beraz, ezkerren hainbeste zatik eta egiteko, bueno, ze... Iaren ordu etortzen denean, eskuina bat egiten du. Ni ados nago asma horketarekin eta gainera guk ere jasan dugulako, bueno, adibide argiak. Gu Euskadin arkeztu gara ia leku guztietan koalizio batean, Elkarrekin Podemos koalizio batean, ezker anitza eta ekurekin, eta batera, jun, ez garen lekuetan, emaitzak txarragoak izan dira. Eta gutxi izan dira, zorionez, esfortzu handia izan genuen, asko sinisten dugulako geure koalizioan dugun batasun proiektuarekin, baina berriro ere, batasunari buruz hitz egiten dugunean, gero esfortzu, benetako esfortzua egin behar da, proiektu horiek aurrera eramateko. Eta nik uste dut Madrilen, estela, beharrezko esfortzua egin. Eta sartu direla beste elementu batzuk, beste arazo batzuk. Nik badakizute ez duela asko atsegin Madrileri buruz hitz egitea, baizik Euskadi buruz hitz egitea baino, baina argi dago zatiketaren bidea ez dela bidea. Eta orain gertatuko dena da, asko hitz egin da, Unidas Podemosek ze parte hartze izan lezakeen Espainiako gobernuan ere, baina badirudi emaitzauen arira, Pablo Iglesiasek ere onartzen duela, ministroak eskatzeko moduan ez dela egongo, zer hitz egin zuzuk? Bueno, nik uste dut hasiera batean gure proiektua izan dela gobernuan egotea. Eta momentu hori izan behar dela gure proiektua. Egia da, ahultasun gehiagorekin hartzen dugula negoziazio hau, eta oraindik ez dute asko sartu nahi eztabaida honetan, uste dudalako, bueno, estatu mailan ditugun organoetan izan behar dugun eztabaida bat delako, eta suposatzen dut laster gainera bildu egingo gerala eztabaida hau izateko, baina lehentasuna beti izan da gobernuan egotea. Argi dago Sánchez, bueno, estrategia bat zuela eta itxaroten ari zela emaitzak ikustera, ez duelako nahi. Unidas Podemosekin bakarrik gobernatu nahi du eta lehen itzain dugun bezala, bueno, berak hasiera batean esan zuen bakarrik gobernatu nahi zuela, ez? Eta lehen itzain dugun bezala edozeinekin akordak izan eta guztion babesa izan. Politikan, bueno, oso zaila da, guztion babesa izatea, ze horrek esan nahi du zure politikak oso malguak direla, malguegi, ez, kasu batzuetan. Orduan, asko ez da aldatu, bai, aldatu da gu ahulago gaudela, ametsak txarrak izan direlako, horrek danok ikusten dugu, baina ikusiko dugu zenolako pausuak ematen diren negoziazio hauetan. Gatozen berez ere Gasteizko Legebiltzarrera hemen bukatuko dugulako, Erkoreka bozera mailak ere, emaitza hauek ikusita, balorazio bat egin zuen eta oposizioari deiare egin zion Erkoreka gatzo. Gobernuak espero duena da baita ere, oposizioko taldeen partetik egoera berrira, hauteskunde kanpainak eta ja igaro eta gero, egoera berrira egokituko diren jarrerak, zabalagoak, irekiagoak eta adostasunetara heltzeko prestatuagoak. Nola baitere iradokitzen ari da 2016ko gehiengo horiek edo argazki horrek, legebiltzarra argazki hori zaharkitu gelditu dela, eta orain beste gehiengo bat izango litzatekeela, eta beste erabatera jokatzeko eskatzen dizuete? Ez du arrazoiarik. Ez que 2016ko argazkian eskerrako indarrek gehiengoa zuten, eta argazki honetan berriro ere eskerreko indarrek gehiengoa dute leku askoretan. Eta Eusko Jaurlaritzak bere gere malgutasun gehiagorekin ingo ditu bere proiektuak, ze aktituerekin izan ingo dugu oposizioarekin. Dana da oposizioaren lana, edo Eusko Jaurlaritzak ere, zerbait egin beharko du. Ze espero dute, oposizioak bere oposizio lanean gure lana delako kontrolatzea eta gure proiektuak mahai gainean jartzea, esatea Eusko Jaurlaritzari danari baietz. Noiz esan diogu ezetz hitz egitera, baina ze aukerak eman digu Eusko Jaurlaritzak hitz egiteko eta proiektuak aurrera ateratzeko. Eta hori argi ikusten da, zenbat lege proiektu atera ditu Eusko Jaurlaritzak azken hiru urteetan. 29-tik 9?
Ezkerreko indarrak esan duzu, gehiengo direla. Lehen esan bai. Diazu alderri sozialista ez da, gizelo osondo non bueno, nabilen horren. Nire eskaera berdina da, nire eskaera alderri sozialistari ez da aldatu. Nik eskatzen dioan ere da argitzea. Nik uste dut lan egin daitekela beraiekin, baina lehenengo argitu barko dira. Zu kontezkunde aurrerapenik iragartzen duzu, emaitza hauek ikusita aldeko aizea baldin bauka jaurlaritza, kontezkunde aurrerapenik 2008ko udazken aurretik, orain baitzein genezak horri buruz? Bueno, beti txein da inoiz ez da eskartatu, ez? Bera, egin barko zaie galdera, ikusi barko dugun nola kudeatzen dituzten aurrekontuak, aukera hori beti dago, maia gainean, gu prestatuta gaude edo zein gauzarako. Gu nahiago genuke, hauteskundeak ez aurreratzea, eta benetan Eusko Jaurlaritza lanean jartzea lege proiektuak aurrera ateratzeko. Beti esan dudan bezala, ez? Hobeagoa da, lan egitea, beraiek esate dute, behar dela hitz egitea eta bueno eta ez proiektuak batera ateratzea bueno saiakera egin dezatela eta horretan ba bide bat egon beharko zela baina bueno hauteskundeak aurreratzen baituzte ba guretzat bueno gu ez dago arazorik azkenean edo zin alderdi prestatuta dago hauteskunde horreperentetarako. Gure solaski dire hitz emango diogu, Martínez jauna, Felixiri arte hasiko da galdezka. Keso, egunon. Hauteskundeak egiten direnean eta emaitzaz txarrak lortzen direnean normalean ba, gauza eskorrak azpimarratzen dira gero, normala denez ez da. Baina beti ere pentsatzen dut gauza positiboren bat ere egongo dela. Zuki ipatu duzu zuen botua emaile dexente, ez? Abstentziora joan dela, eta ez direla joan ez PSOE-era edo ez bildura, ez da. Hori izan da, zuen ikuspuntutik gauzarik positiboena, zuen zako? Hala, beste zerbait positiboa hau ere badago. Bueno, hori da elementu positibo bat, ez? Berreskuratu dizdaitezkeela botante horiek, elementu relatiboki positiboa da, oinarri argi bat dagoela Elkarrekin Podemosen botanteen artean, eta dirudi, bueno, ba, zoru hori solidoa dela, eta estatuan dagoenaren baino askoz solidoagoa badela, eta baita ere, hala ere, guk uste dugu kanpaina on bat egin degula. Behar bada ez da, heldu behar zen lekura, edo ez dugu geure buru atera, altzen enean, baina guztu dugu alderdi bezala kanpaina on bat atera dugula aurrera, eta hautagaionak izan ditugula elementuak aurrera eramateko, eta noski ere, ikusten dut, azken elementu positibo bat markatzeko, orain ja gaudela hiru maila instituzionaletan, eta horrek esan nahi du geure ekintza instituzionala koordinatua izan daitezkela hiru mailetan, asko ikusiko zaiguela herrietan, udaletxetan, eta horrek ba, proiektuari impulso berri bat emateko, bueno, ba, ematen digu indarra. Arantza. Bai, 2015ean joan zineten hainbat herritan, bertan ziren herritarren elkarteekin, ez? Eta plataformekin. Eta honetan, erabaki duzu, iaginetan edo guztietan joatea koalizio moduan. Bai. Eta adibidez getzon, egon dira gatazka handiak horren artean, ez? Herritarren eta herritarren plataforman eta zuen artean, ikusi dugu nola zuen zerrenda buruak kendu dituela besteen kartelak eta horrelako konfrontazioak kalean, ez? Eta, bueno, nik jakin nahi nuke ea hori estrategia txarra izan den, ea aukertu zareten, ez? Nola bait, herritar plataforma horien gandik urrundu zaretela, eta kalea ere galdu duzuela, nola bait, bihurtzeko alderdi, beste edo koalizio normal bat, ez? Ea estrategia horretan kale egin duzuen, ea zer uste duzu horren inguruan. Bueno, 2015ean egon ziren herritar plataforma hoietako jende gehiena aurten Elkarrekin Podemosen koalizioaren listan zihoaten. Eta gainera ez hori bakarrik baizik eta ia geure lista guztietan pertsona independenteak zeuden. Bai plataforma hoietan hasi zirenak edo beste herritar plataforma batzuetan
lan egiten zutenak, herrietan, adskripzio partidistarik gabe guk orain, segurenik izango ditugu, ditugu zinegotzi independiente asko. Ez daudela alderdi baten barruan, baina ahalmena izan dutela koalizio baten barruan lan egiteko eta bere espazio izateko politika egiteko. Beraz, nik uste dut azterketa beste alde batetik baduala. Sorry. Maika, iso, unon. Aipatu zu azterketa sakona eta hauteskunde egunaren gauean ba, gauza bera esan zuen Pablo Iglesiasek, bueno, azterketa eta autokritika. Beti errepikatzen den hitza da hori, hitz da hori esa hitza, ez? Zuk autokritika hori, edo azterketa sakon hori aztekotan da nondik hasi beharko litzakela uste duzu? Ze, lehen aipatu zu ilusioa, baina ilusioa, baino gehiago ere ilusioa, izan daiteke ba, ilusioa, ez? Kolorezko zerazko, baina gero, oinarria eta mamia eta... autokritika hori nondik abiatu? Ze oinarri izan beharko luke? Edo nondik jo? Pero nik itzein dezakete Euskadi mailan, ez? Leno, esan duan bezala, lehenik eta behin ikusi behar dugu nora jundiren geure botoak eta zergatik jundiren horra. Zeintzuk ira izan diren geure akatsak horra juteko edo zer ez dugun egin, ze on ez diogu orkestu gizarteari boto horiek gure gana etortzeko. Ze irudi eman dugun alderdi bezala, konfidantza izateko ala ez, botante horiek geure artean, eta baita ere, ze hobekuntzak egin behar ditugu geure erakundean, geure funtzionamenduan, eta noski ere geure estrategia politikoan, konfidantza hori irabazteko. Bueno, ba, uste dute beti egiten diren hausnarketak, batzutan sakoneago eta beste batzutan sakonago, segun ze baitza dituzuen, ez? Ba, baitza honak izan badituzu estrategia ez diezu revisio hori egiten, baina noski ere beti ikusi beharko dugu eta baita ere zergatik herri batzuetan emaitzako ditu egin diren eta beste batzuetan ez, eta hor ba, herri hoietako jendearekin asko hitz egin, zer ikusi duten, zer egin duten baita ere geurekideek herri hoietan konfidantza hori lortzeko eta nola birrantolatu dezakegun geure maila lurralde mailan hobetzeko geure ekintza politikoa, ez bakarrik goi maila baizik eta lurralde maila osoan. Palader Martínez, Elkarrekin Podemosen idazkari nagusia, ekainaren 15ra begira jarriko gara eta udalen eraketara begira jarriko gara, ikusiko da ze gertatzen den, zerbait jokoan dagoen udal horietan, eta bena aipatu ditugu Bizkaia mintzati, Durangon eta Galdakon, badagor entretenimentua, eta nahi duzun arte, agur esan da ze utziko duen elkarrezka. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.